Ez, baina presaka bizi garen gizarte honetan azken unerako uzten ditugu erosketak eta hortaz errege bezpera izan da eta errege laguntzaile lana erraztearren gaurkoan dendak zabaldu dituzte. Iruñean esaterako merkataritza guneek ez ezik, denda txikiek ere ateak zabaldu dituzte ezin direlakoz atzean geratu. Batzuek diote era honetara kontsumoa bultzatzen dela, beste batzuk ordea ez daude ados. Nola nahi ere gaurkoan igandea izanik ere legeak babesten du dendak zabaltzea, orain norberaren esku dago gaurkoan kontsumitu ala ez. Baina egia da jende andanak aprobetxatu duela dendak zabalik daudela azken orduko erosketak egiteko. Muy cargada. Última hora. La última hora hemos esperado. El último día venir corriendo siempre viene bien. Berandu dabiltzenei ongi datorkie festa egunetan aukera edukitzea eta saltzaile batzuk neurri honen alde daude. Si no aprovechamos estos días, lo tenemos un poquito crudo. Ahots guztiak ez datoz bat ordea, saltzaile eta erosle asko kontra daude baita sindikatuak ere. Todos tienen derecho al descanso. No por estar más días abiertos se va a incentivar más el consumo. Kontsumoaren gainetik pertsonen eskubideak daudelako sindikatuek jaiegunetan dendak itxita egotea defendatzen dute. Aldarrikapen baina Iruñeko karriketako irudia aste egun baten antzekoa izan da. Gasteizen ez, baina Donostian eta Bilbon hainbat denda zabaldu dituzte. Azken uneko erosketak albidetuz, bihar guztien zapatetan eskatutako oparia egon dadin.